Dietril Industrial, enpresa txiki eta familiarra daukagu, 35 urte baino gehiago daramatzagu pernoak fabrikatzen, bai merkatu nazionalerentzako, baita internazionalerentzako ere bai. Orain dela 5 urte gutxi gora bera, erabaki genuen dibertsifikatzea itsas energia berriztagarrietan. Geure abantaila nagusia da itunak lortu ahal izatea azpikontratistekin, hornitzaileekin, baita bezeroekin ere bai. Dietrilen arrakasta oinarrituta dago lan talde egonkor batean, ohituta dagoela bezeroekin lan egitera. Beste alde batetik, teknologian eta berrikuntzan oinarroturik dauden proiektuetan apustu egitean. Geure kasuan, itsas energia berriztagarrietan. Dietrilen argi daukagu, arrakasta etortzekotan etorriko dela asmakizun teknologiko eta berritzaileen eskutik. Elkarren arteko onura ekartzen duten proiektuak garatzen. Horren adiezgarri, konektados da. Teknaliarekin garatutako urazpiko konektor elektriko bat daukagu. Abantaila ekonomikoak eskaintzen ditu, itsaslanak nabarmenki erratzen dituelako. Teknaliak asko lagundu digu alor teknikoan, bai bere jakintza teknikoekin, bere kalkulu erramientekin, bere proiektua garatzeko metodologiekin, baina gehien baloratzen duguna da bere laguntasun hurbila, hasiera-hasieratik proiektua gidatzen, eta azkenengo faseetan gure lidergoa onartzen. Bakarrik azkarrago mugituko zara, baina lagunduta asko zurrunago helduko zara.